zilanek egiten dena pixkat lagundu beraien helburuak identifikatzen, eta gero eraberian egitasmoak ere badauzka beste atal batzuk, eta praktikak eta hainbat baliabide eta errekurtso daude, eta egitasmoaren helburua da beraien enplagagarritasuna hobetzea, lan merkatuan berriro txertatzea, eta behintzat beraien lan aukerak hobetzea. 3 atal ditu, aktibatu fasea. Prestatu fasea da, prestakuntza teknikoa egiten dugu. Eta gero baliabide bat aukeratzen da lanekin kokatu edo talentu iesa. Gerturatzeko Urola Kostako Udal Elkartera, Hazilan egitasmoak landuko ditulako hainbat gaitasun bere buruangan sinesteko, salmenta hori hautaketa prozesuetan hobeto egiteko, eskualdeko enpresa bat ezagutuko du, eta eraberian bere kurrikuluma balio erantsi hori izango du.